zermoian, Miguel Etxeberria zermoia, ze egun esan, errege eguna zermoia, eta ni bitartean bere problemak hemen zindu jarraitu, hau txiki egira, zeo zer egin behar da, eta bitartean, ze nondik ateratzen geran, eta alboan, harri berri unoin, alboan, hasi ziren etxia jasotzen. Eta behiratu eta neurri politia eliza txiki bat egiteko, eta gero goian, zean bizitzeko, eango bizitzako lehenengo pisortan. Eta esan nion Miguel, zure zermoi denboran, uste dut Espiritu Santua gitze egin dela, eta hori erosteko esan dit. Horrengo gunean junitzen Bilbora, eta Bilbon provintzialak, ezkurdean, oso ezaguna, laguna esan gurekin. Hanegana junitzen da, ez zurekin hitz egiten nahi nuketa, baina eskatutu dago zure momentua da, ez, baina beharrezkoa da, eta lehen, nik ez dagoa denbora zurekin hitz egiteko. Baina, hoi nora zoaz, ni deustora noa, deustokoakin hitzeman daukat, eta arrajun behar niz. Hemen korte inglesen onduan bizi izan, hemen deustoraino behintzat, entzun, nik esatea nahi nukena, eta horrela berarekin kotxean jundintzen deustoraino. Bitartean, esplikatu nion nire asmoak eta nire nahia. Eta gauzak politia pasatzen. Aiago nian, esan beharrean berak, bukatu da, jarraitu genuen beste ordu erdi izketan. Horrek esan zen nizun, bere ikusten zula zeo zer ona hor. Eta azken nian esan ziren, eguardian, Baskari denporan, Bergara Jesus Mari, hori da gauza horietan sartuta, eta horrek emango dizu erantzuna. Eta ni, lasai, hilditu nintzen goizian deuston, eta eguardian Baskari denporan galderetu nion Jesus Mari Bergarari, eta esan ziren, baietz, baiezkoa genuen, orduan aber nondik atera dirua eta gauzak, eta hasi ginen mobitzen, eta lortu genuen, lehen sarrera eman, ez dela salduko zen, eta gero ez zegoen konboketarik, eta gauza politia pasau zen. Gurekin batera, emakume batek ezaguna zen emakume hori, eta etzan, nik uste, diru gehiegi ez, baina diru bat zeukala. Eta berak esan zigun, zuek hor eliza egin behar duzute eta gero gainean lehenengo pizuan hor alba baten bizi alde baten. Beste aldia libre gelditzen da, nik erosiko dut. Eta niretzat pozgarri izango da zuen onduan bizitzea. Ni oso lizkorra naiz da nahi nuke hori zuekin bizitzea. Zuen ondoan aluan bizitzea, ondo. Baina handik hili batzuetara konturatu ginen, piso bakar batekin ezin gilnera angelitu txikiegi ezala. Hartu gelak eta anentzegoela ez ara egiterik. Eta beste pisoan beharrak geneukala. Torren junitzen, Mare Luisa, zeukan izena hil zen, ezen arron emaztea. Mare Luisa, apellidua? Hermoso, bai. Hor Germane lagundu dit. Mare Luisa, Hermoso. Eta junitzen Mare Luisa nahat zan nion behitu auto pasatzen zaiguta, zer egingo zenuk ezuk eta beharrezko baldin bada, nik lagatzen dizuet, nire partea. Zenbait pagatu duzu, oin arte, sarrera eta gero beste entrada bat pagatuta, eta horiek guk ordainduko dizugu, eta ez, ordainduta dagoena, ordainduta dago. Eta hori nire izena kendu eta zuen izena jarri. Orduan, derrepente agertu ginean, 2 piso bat erosten oso zorik, eta bestea erdi ez, baina zati haundi bat pagatuta, emakume horrek pagatuta. Suerte handi izan genu, ez dela biak pagatzen azbiarko geniake. Orduan bekua eta goikua, lehenengo piso osoak A eta B eta bekoa Eliza bezala, erosi genitun, eta horra zeginen obrak egiten, da gauza konpontzen. Txikia zen, baina behintzat lehenengo momenturako nahikoa, eta nire asmoa beti zen, aber gero beste parroki hori nola ateratzen zen. Proiektu eta guzti egin genuen. Baina proiektu horretan agertzen zen, Casares pikutara zigoala. Eta orduan, apaizak, Dosboskoko apaizak eta Goiko apaizak eta ez dakit Herrerakoak, horiek nik ez jakinean juten ziren udalitxera eta leku batzuetara esanez Casares hori ezin zala galdu. Eta nik kontra, nik nahi nuen parrokia egitea eta esaten baina zergatik, raro behik ez dute ni bezala, parroki txiki hontan da, baina gero Jangoiko eri ezkerrak gauzak beste modu batea juntziran,
eta Casares hori salbatu zen, da nik uste gauza oso ona izan dela, etxe hori salbatzea. Baina berezia da, eta ez dakipa bere nortasuna ematen dio gure auzoari.